Eguerdion entzule. Gaur ere ertzeko beroa dugu protagonista. Temperaturek beste behin 40 graduko langa gainditu dute. Eta hau da azken hamarkadetako beroena dela diote adituek. Gogoratu, temperatura altuen eraginpean egoteak hainbat modutan eragin diezaiokela osasunari. Egoera honi aurre egiteko gomendioak betikoa dira. Eguerdiko ordu beroenetan kalera ez ateratzea eta ertzeko jarduera fisikoak saihestea. Ur asko edatea eta leku freskoetan Josemai, jarri beste bat favoreze, pero etziok aguantatzeik. Usaina, vaporea, ebaketa eta nazteko osagaien txikitzo tamaina hartuko dira kontuan. Besteak beste. Taula zazpita erdi. Hola etzio jokatzeik, beti igual, tio. Nahi alde zue truko bat ikusi. Ez? Ez? Egon, Truko ona, Bai, lehen gorteko txisteratik ikasinean, oso ona truko bai.